Datorren urteko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru hauteskundei begira, soziometroaren emaitzak plazaratu ditu gaurkoan Eusko Jaurlaritzak. Datu horien arabera, Leia Legoke Araban EH Bildu eta EAJaren artean, boto asmo gordina eta estimatua aztertu ostean, lehenengo postua zeinek lortuko. Bizkaian berriz jeltzalek irabaziko lituzkete hauteskundeak eta Gipuzkoan aldiz koalizio sobiranistak. Hala, herritarren gehiengoak abertzale bozkatuko luke hiru lurraldetan ere. Edozein kasutan, Alderdi Sozialistak lortuko luke hirugarren postua bozken galera aurrekusi badiote ere. Dena prest du Euskalgintzaren Kontseiluak larunbateko Euskaltzaleon martxarako. Iruñeko mobilizazioa 3 zutabetan planteatu duten heinean, 3 gizarte kolektiboren esku utzi dute pregoia. Azterketak euskarazek, euskarazko eduki sortzaileek eta batu zaldatu taldeak egingo dituzte alegia. Pankarten diseinua bestalde, Patxi Ugarte Zaldieroaren, Asiz Kurmenetaren eta Malen Amenabarren esku egongo da. Mobilizazio jendetsu aurreikusi dute ekainaren 13 Iruñean. Maderas de Llodio enpresan amaitu dute 260 eguneko greba sindikatuek eta patronalak akordioa itxi ostean. Laudioko langileek enpresaren azken proposamena onartu dute, beraz eta ondorengo egunetan emango dituzte akordioaren gaineko xehetasun gehiago. Gabon guztioi eta ongi etorri ekainaren 8ko albistegira. Ekitaldia agindu sarek larunbat honetan Arrasaten eta azken 12 urteetako bidea errepasatu dute. Presoen egoeran izandako aldaketak nabarmendu dituzte eta adierazi dute gero eta gertuago ikusten dutela etapa hau behin betiko ixtea. Horren erakusgarri, 2027ko urtarrileko manifestazioa azkena izaten nahi dutela iragarri dute. Ekitaldi jendetsua egin du sarek larunbat honetan Arrasaten. Bertan elkartea sortu zenetik igaro diren 12 urte hauetan helburu bera izan dutela azpimarratu dute. Euskal Herriko gizarte zibiletik sortutako tresna kolektiboa izatea, errealitate mingarri, konplexu eta luzeari aurre egiteko. Ohartarazi dutenez, urte askoan aldaezina zirudien agertokia eraldatzen lagundu dute, eta horregatik argi esan dute gero eta irmoagoa dela etapa hau behin betiko ixtea. Ildo horretan iragarri dute 2027ko urtarrileko manifestazioa azkena izatea nahi dutela. Agerraldian azaldu dutenez, euren helburua euskal presoen eskubideen aldeko mobilizazio sozialaren ibilbide oso baten amaiera irudikatzea da. Dena den, errealitate bihurtzeko guztion ahaleginaren araberakoa izango da. Beraz, ahalegin kolektibo handiena egiteko deia egin dute. Ibilbidean aurrerapenak eta atzera pausoak egon direla azaldu dute. Izan ere, sare sortu zenean 475 preso zeuden Espainiako eta Frantziako estatuetako 50 espetxeetan sakabanatuta. Gaur egungo errealitatea bestelakoa dela azpimarratu dute. Gutxi gora bera 120 preso daude eta hoietatik 170 inguru 3. graduan daude. Gure esku herri ekimenak ibilaldia egin zuen atzo Larunen. Bertan, urriaren 26an egingo duten 7 jauziz herri bat egitasmoa aurkeztu zuten. Dozenaka herritarrek Larungo tontorrera egin dute ibilaldia igande honetan, gure eskuk abiarazitako ekimena dela eta. Herri dinamikak 7 lurraldetako herritarrak batzeko deia egin du eta datorren urriaren 25ean 7 jauzi dantzatzeko gonbita luzatu du 7 jauziz herri bat Lelopean. Herri ikuspegitik eta erantzukizunez helarazi beharreko erronka kolektibotzat aurkeztu dute egitasmoa eta egungo egoeraren aurrean mundua azaldatuta dagoela adierazi dute. Indarkeriaren eta zapalkuntzaren logika inposatu eta herritarren oinarrizko eskubideak murrizten dituzten korronteak ere salatu dituzte. Hori dela eta komunitate zentzua bultzatu eta nazio izaera zein herritarren eskubideak aldarrikatzea funtsezkoa dela nabarmendu dute Euskal Herriak subiranotasun tresnak izan behar dituela defendatuz. Honi lotuta, datorren larunbatean Euskalgintzaren Kontseiluak Iruñan deituriko Euskaltzaleen martxan parte hartuko dutela jakinarazi dute. 300 gaztek independentziaren alde korrika egin zuten pasaden larunbatean, 3. lasterka askatasunera proba herrikoian. Bertan izan zen Xabi Alo. Marea zuri batek Bilboko kaleak hartu ditu independentziaren alde 300 pertsona bildu dituelako 3. lasterka askatasunera proba herrikoiak. Korrikalariek 10 kilometroko ibilbide egin dute Bilboko Areatzatik Deustura.
eta beste batzuek ordea 5 kilometroko martxa egin dute. Bilbo danagaitik edo hiri handi badalako da azkenien bisibilitate gehiago dekolako, eta gero azkenien beste alternatiba da, aldarrikatzeko beste modu bat. Independentziaren aldarria sustatzeko eta irekitzeko oportunitate ona da, eta nik uste dute azkenean kirola tresna oso garrantzitsua dela olako gauzak hori sustatzeko. Jarrai dezagun lasterka askatasunarekin, bale? Uxo handi bat. Datorren ekainaren 13ko Euskaltzaleon martxan pregoia emango duten kolektiboak ezagutarazi ditu gaurkoan Iruñean Euskalgintzaren Kontseiluak. Informazio gehiago dauka Leire Janok. Euskalgintzaren Kontseiluak agerraldia egin du Iruñeko Antoñuti Parkean ekainaren 13an Nafarrako hiriburuan bertan egingo duten Euskaltzaleon martxa zuzenduko duten 3 pankartak erakutsi eta pregoilariak aurkezteko. Zutabeen hasieran gizarte zibileko 3 kolektibok botako dituzte pregoiak eta txupinazoak, azterketak euskaraz mugimenduak, euskarazko eduki sortzaileek eta batuz aldatuko talde eragileak. Arratsaldeko mobilizazioaz gain, goizean zehar Iruñeko aldezarreko leku desberdinetan, hainbat ekitaldi izango direla saldu du besteak beste Idurre Eskizabelek Kontseiluko idazkari nagusiak. Euskalgintzaren Kontseiluak agerraldia egin du Iruñeko Antoñuti Parkean ekainaren 13an Nafarrako hiriburuan bertan egingo duten Euskaltzaleon martxa zuzenduko duten 3 pankartak erakutsi eta pregoilariak aurkezteko. Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak pankarten zehaztapenak eman ditu. Ofizialtasunarena Patxi Uartek egina da, irudigile ezagun eta bikaina, eta berak aldarrikapen horren irakurketa hori egin du. Euskara zubi, euskarak batzen gaitu, euskarak horregatik behar du besteak beste estatus juridiko oso hori. Horratzean pare-parean daukadana Asisko Urmenetak eginikoa, beste irudigile nafar bat, eta berari egokitu zaion gaia, berak ekarri diguna hizkuntza politiketan eman beharreko jauzia da, ezta? Eta bere begiradatik hori da, 7 jauzi irudikatu ditu, nolabait Euskal Herriaren eta Euskararen eta Euskaldunon, Euskaliztun komunitatearen historia berreginez nolabait. Eta azkenik daukagu Euskaltzaletasunaren Malen Amenabar beste irudigile bikain batek egindakoa, eta bere begiradatik, bere begirada propio horretatik nolabait euskaltzaletasunaren balio inklusibo eraldatzaile berritzaile horiek ekarri dizkigu. Pregoia eta txupinazoa gizarte zibileko 3 kolektibok botako dutela azaldu du Eskizabelek ere. Azterketak euskaraz mugimenduak Runako parketik aterako den zutabearena, euskarazko eduki sortzaileek askatasunaren enparantzatik aterako dena, eta batuz aldatuko talde eragileak Antoñuti Parketik abiatuko dena. Eskizabelek manifestazioaren inguruko azalpenak eman ditu, eta zutabeen osaera ahalbezain orekatua izan dadin, Kontseiluak 3 irizpide zehaztu ditu. Autobusez iristen direnak askatasun plazara bideratzeko, handik abiatzeko, autoz datozenak hemendik Antoñutitik abiatzeko, eta goizetik datozenak Runa Parketik abiatzeko. Behin pregoia eta txupinazoa bota eta zutabeak pankarteen eta txarangeen atzetik abiatuko dira aldarrikapen eta jai giroan.
Gazteluko plazan bat egiteko bertan egingo dute ekitaldi nagusia. Eta Euskaltzalen martxaren bukaera gisa plazan bildutako guztiek dantza egitea da kontseiluaren proposamena. Euskal Herri osoko milaka lekutan egiten den bezala, kale jiran borobilean elkarrekin bagarela esanez, hasi Tuterako reboltosatik eta Bermeoko arroskueraino. Eguraldia lagun, Euskal Eskola Publikoaren aldarria 4 haizetara zabaldu dute Santurtzin, bertan ospatu dutelako Euskal Eskola Publikoaren 33. jaia, eta Begoña Pedrosa Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak esan du, denon lana dela hezkuntza publikoa indartzea. Elkarri eskua, sare honek badut denontzat lekua. Ikasi bizi jolastu euskaraz, goazen amestu dugunera egaz. Balorez balore, formata kolore, uda berriak patentia lore. Herri bat definitzen da benetan ezten ditugun pertsonengatik, ez? Eta belaunaldi batzuek uste duten aztarna horretatik eraikitzen da hurrengo belaunaldia, eta eskola publikoan esango neuke hori edo horren erakusle dela. Gaur hemen gaude, non eta ezkerraldean, publikoa, euskalduna eta komunitario aldarrikatzen, eta beraz pozik egoteko modua, eta baita ere aldarrikatzeko eta falta diren gauzak ez hasteko eguna. Euskal Eskola Publikoa da guztiok batzen gaituena, eskola publikoa da euskara bermatzen duena, aniztasuna hartzen duena eta herri hau aurrera eramango duena. Pertsona libre, sarea euna, odea izan dadin etorkizuna. Sareak eunduta euskara zaretuz, etorkizunerako bideak edertu. Datorren ekainaren 11 eta 13 bitarte Euskal Herriaren zati bat zeharkatuko du Gazte Euskaltzalen sareak, Urepeletik abiatu eta Iruñean amaituko dute ibilbidea euskara aldarri dutelarik, eta bertan bat egingo dute Euskalgintzaren kontseiluak deituriko Euskaltzaleon martxarekin. Honi buruz eta euskararen egoeraren inguruan hitz egiteko gonbidatu dugu gaurkoan gurera Izar Zubiaga, Gazte Euskaltzalen sareko kidea. Eguerdion, Izar. Eguerdion. Mila esker gonbidapena onartzeagatik. Esan dugun bezala, ekainaren 11 eta 13 bitartean Gazte Euskaltzalen bideari ekingo diozu Urepeletik Iruñara. Konta iguzu pixka bat zertan datzan ekimena, nola planteatu duzuten eta zein da duzuen egitaraua? Ondo, bai, aipatu moduan, Urepeletik Iruñara joango gara 3 egunez, ekainaren 11-tik 13, asteburu honetan. Eta, lehenengo eta behin antolatu dugu ze autobusak izen emateak eman diren lurralde desberdinetako hiriburuetatik Urepelera heltzeko, bertan gazte guztiek bat egiteko eta bideari ekiteko Iruñara. Aipatu modura, 3 egunekoa izango da, 2 gau pasako ditugu, lehenengoa Auritzen eta bigarrena Larrasoainan. Eta zuk esan bezala, ekintza asko izango ditugu, besteak beste Horreagako gudua kokatzeko geldialdi historiko txiki bat Horreagan bertan, mural margoketak, kontzertuak, eta noski bebai eskaintza politiko bat bebai eukingo dugu, hitzaldi bat izango dugu Ipar Euskal Herriko gazte batzuen eskutik, Ipar Euskal Herriko euskalgintza eta gazte euskalgintzaren egoera edo kokatzeko. Beraz, egitarau luzea planteatu duzue. Eta nola sortu zitzaizuen bidea, hau da, ekimena egitearen ideia hori? Guk egiten genuen irakurketa pixka bat zen, Euskal Herriko gazteo gaudela bidegurutze batean momentu honetan, ez? Eta bidegurutze honetan hartu behar dugun bidea izan behar dela, euskararen aldeko borrokarena, ezartzen zaizkigun lege arrotzak, lege espainolista eta frantsesak desobeditzekoarena, eta toki horretatik ikusten genuen behar bat, korrikaren bueltan metatu genituen indar guzti hauek, berriro konpromiso berdin honen baitan,
materializatzea edo gorpuztea. Eta pixka bat ideia horretatik, pentsatu genuen martxa bat, gainera kontseiluaren martxarekin bat eginez, ideia egokia zela. Eta zein da zuen ekimenaren helburua, zer nahi zenukete lortu martxa edo bidea hau eginez? Bueno, egia da, gure jardun guztian bezala, gure helburua dela gazte mailan aktibazio bat ematea euskararen inguruan, eta konpromiso eta ardura individualez gain, euskararen aldeko borroka modu kolektibo batean egin daitekela erakustea eta hau praktikan jartzea ere bai, ez? Eta martxa honetan zehar gure artean saretuko gara, hausnarketak egingo ditugu, eta grin eta potentzial hori muturreraino eramateko aukera bat bezala ikusten dugu. Eta noski aipatu bezala, martxaren azken egunean, kontseiluaren martxarekin bat egiten dugu, ezinbesteko ikusten dugulako honekiko ere aktibazio bat ematea gazte mailan eta ekarpen bat egitea. Aipatzen ari zinen gazteen aktibazioa, zuek zuen ekimena martxan eta gazte euskaltzalen sarea martxan jarri zenutenetik, gazteen aktibazio hori sumatzen duzue gazteen implikazioa euskaltzaletasun horretan? Bai, guk ikusi dugu, eman dela korrikaren baitan eman genuen dinamika horren inguruan aktibazio bat, gu izan gara Euskal Herri osoan zehar milaka eta milaka zapi gorri, gazte euskaltzaleon zapiak eraman ditugunak, gazte kilometroak sortu ditugunak, korrikaren inguruko egitarauak, eta uste dugu potentzial guzti hori aprobetxatzen jarraitu behar dugula, eta jendea gogotsu ikusten dugu, grina ikusten dugu, eta horretan lanean jarraitu behar dugula. Eta eskaintza hau bide horretan prestatu dugu. 11tik 13 egingo duzuen ekimen horrek ere badu leloa, gazte euskaltzaleok bidea urratu. Zer da bidea urratu hori, hau da, zein da urratu nahi duzuen bide hori hobe esan da? Bueno, guk uste dugu gazteok euskalgintzari asko diogula emateko, eta horrez gain bide asko dugula egiteko alor honetan ere, ezta? Eta pixka bat bide gurutzearen ideia horretatik, aurrera pausoak emateko nahi horrekin, planteatzen dugu bidea urratzearen ideia. Egindako bideak jarraitu, aurreko egindako bideak jarraitu, eta egin gabe daudenak guk urratzeko intentzioarekin. Esan bezala, ibilbidea Iruñan amaituko duzu, ekainaren 13an, ez da ausazko autua izan, bertan, pentsatzen dut, edo dakigun bezala, Euskalgintzaren kontseilua deitutako euskaltzaleon martxarekin bat egingo duzu, ez da? Hori da. Guk gazte martxaren ideiarekin batera oso argi genuen ekarpen bat egin nahi geniola kontseiluak ditutako manifa honi, eta ez bakarrik ekarpen material bat, jendea gazteak honen baitan aktibatzeko eta bertara joatekoa, baina baita ere honen inguruan kokapen bat egitekoa, honen inguruan hausnartzekoa, eta politizazio horretan ere eragin nahi dugu martxa horrekin, ez? Eta ikusten dugu ezinbestekoa dela gazteok ere pizkunde honen parte izatea eta kontseiluaren martxara batzea. Eta zuen martxa edo bideari eutxita oraindik ere, aurreko hilabetetako lana nolakoa izan da prestakuntza lan hori? Bueno, iritsi ginen olatuaren gainean esan daiteke korrikatik, lan asko egitetik eta jasotzetik ere bai emaitza onak. Eta amaitu zen orduko hasi ginen martxaren prestaketarekin. Eta, hilabete intentsuak izan dira, kafe asko hartu ditugu, elkarlanean ibili gara aurreko dinamikan bezala euskara talde desberdinekin, herri eta auzoetako euskara lantzen duten talde ezberdinekin edo norbanakoekin. Baina bide polita izan da, eta izen ematea ikusita, emaitzak positiboak izan dira, harrera ona eduki du, eta oraingoz martxa egiteko faltan pozik gaudela esan dezakegu. Azken garaietan ere agian kontatzen duzun horri
kontra jarrita ere Euskararen aurkako oldarraldia bizi dugunaren pertzepzioa eta frogak ere baditugu, bai alor judizialean, bai gizarteko hainbat sektoretatik ere. Zuek zer irakurketa egiten duzu horren inguruan, zergatik ari da gauzatzen oldarraldi hori? Bueno, guk ikusten dugu oldarraldi hau benetan gertatzen ari dela, esan bezala, Euskal Herri osoan gertatzen ari dela, forma ezberdinak hartzen dituela, baina Euskal Herri osoari eragiten diola. Eta oldarraldia uste dugu ematen ari dela, ze Euskararen auzia alor batzuetan egoera hobean egon izan dela esan daiteke, eta orain atzera pausoak ematen ari dira, bai politikoki, bai mediatikoki, bai alor judizialean, eta honez gain guk ikusten dugu oldarraldi honek ere gazteoi eragiten digula zuzenki. Aipatzekoa da, Ipar Euskal Herriko ikasleek ezin dituztela azterketak euskerak egin, eta orain aurrera pauso txiki batzuk eman arren ez dutela lortu bere osotasunean helburua, eta bide asko gelditzen zaigula alor honetatik, eta oldarraldi honen aurrean borroka gelditzen zaigula. Hori, pixkat horri eutxita hortan galtu nahi nizun. Horren aurrean, zer behar luke izan Euskaldun edo Euskaltzaleon erantzuna zea. Adibidez, Ipar Euskal Herriko ikaslak aipatu dituzu eta beraiek desobedientzia zibil ekintza bat planteatu dute Baxoaren azterketarako, hau da, Euskaraz erantzutearena. Hortik behar luke joan Euskaltzale eta Euskaldunon erantzunak? Guztiz. Guk uste dugu egoera honen aurrean gelditzen zaiguna borroka dela, gelditzen zaiguna gazte antolakuntza dela, eta bai, desobedientziaren bidetik izango da, ezartzen diguten eta arrotzak diren lege, komunikabide edo arauen kontra egitarena, eta baita ere gure albokoa kontzientziatzearena, gure artean saretzearena, hausnarketak ematearena, guk uste dugu hori dela bidea eta horretan ari gara lanean. Euskalgintzatik badago ere Euskararen bigarren pizkunde hori egikaritzeko deialdia. Zuek pizkunde hori gertatzeko baldintzak badaudela uste duzue? Guk uste dugu baldintza daudela pizkunde hau gertatzeko, eta ere bai uste dugu gertatzeko baldintzak egonda ere borroka dela baldintza nagusietako bat, eta pizkundearen baitan gazteok ezinbestekoak garela, ez? Ez da pizkunde bat gertatuko, gazteok ere ez bagaude pizkunde horretan, eta guk bide horretan borrokatzen dugu, bai egunerokoan eta bai martxa bezalako egun puntualetan, seinalatuetan. Eta hori uste dugu garrantzitsua dela gure artean saretzea pizkunde hau sortzeko, eta borroka kolektibo honi forma ematea. Pixkat horri lotuta ere eta gazteen ikuspuntua hartzaren nolakoa behar luke izan pizkunde horrek, nola jorratu beharko genuke? Bueno, pizkunde hau eman behar da alde batetik alor sozialean, eta beste alde batetik alor politiko, judizial, eta uste dugu bi alor hauen borrokak paraleloki joan behar direla, eta guk gure kasuan Gazte Euskaltzaleon saretik alor sozialean eragiteko helburua daukagu, eta gazte kapa hori, etorkizuneko euskaldunak izango garen horiek, bai politizatzeko eta bai borroka honen txip horretan jartzeko helburua daukagu. Eta alor sozial horrek, eta aipatuzun beste alorraren instituzional horrek, saretzeko aukera badute pizkunde hori egikaritzeko, edo oraindik posizioak urrun daudela ikusten duzu bi alorren artean, edo ez? Bueno, ikusten dut, noski, bide asko dagoela egiteko bi alorretan, baina posible ikusten dut biak paraleloki joatea, aurrera pausak ematea bai batean, bai bestean, alor sozialak oinarria ematen dio besteari, eta jendearen grina, jendearen gogoak eta jendearen borrokak ematen ditu aukerak guzti hau sortu alizateko eta pizkunde hau eman alizateko.
Aipatu duzu baita ere gazte jarri beharreko edo izan beharreko espazio eta jarri beharreko alea. Gazte euskaltzaleen saretik zehazki nola planteatzen duzue aletze hori edo kontribuzio hori pizkunde horretan? Bueno, lehenengo eta behin, guke kontseiluaren manifari, martxari eman nahi izan diogu gure ekarpena. Bestalde, egunerokoan borrokatzen jarraitzen dugu, gure artean saretzen jarraitzen dugu, gazteak antolatzen ditugu, gazteak politizatzen ditugu, eta guk uste dugu hortik egiten dugula borroka honek asko balio duela, ezinbestekoa dela, eta gazte maila batetik ekarpen bat egiten diogula, humiltasunetik beti, baina jakinda gauza asko ditugula jokoan, eta hemen izi ditu behar dugula, eta benetan markoak kokatu behar ditugula zuzenki, desobeditu behar dugula ezartzen zaigun horri, eta bide horretan planteatzen dugu gure ekarpena. Eta hemendik aurrera zer zein da gazte euskaltzaleen sarearen egitekoa edo planteamentua datozen garaietarako? Bueno, oraindik hausnarketa asko ditugu emateko, oraingoz martxan gaude zentratuta, aurreko dinamiketan, sortu izan ditugu topaketak, korrikaren inguruko dinamikak, eta agian dinamika berean jarraituko dugu, baina beti argi izan da, elkarlanean ibiliko garela beti beste euskalgintzan dabiltzan eragile askorekin, euskera taldeekin, norbanakoekin, eta oraindik ideia argi bat emateko gai ez naizen arren, jarraituko dugula borroka honetan, jarraituko dugula antolatzen, eta horixe. Elkarrizketa amaitu aurretik, ez dakit ikusleei deialdia edo zerbait gehitu nahi zenuken edo ikuslei deialdiren bat luzatu nahi zenieken, badakit zuen ekimenerako izen emateak jada itxita daudela, baina ez dakit parte hartzeko beste deialdiren bat egin nahi zenuken. Bueno, esan bezala itxita dago jada izen ematea, noski dei egin Kontseilua Abituako martxara bat egiteko, eta batez ere dei egin euskararen alde borrokatzeko, antolatzeko, kontzientziatzeko, eta hori izango zen. Hitz horiei eutxita amaituko dugu gaurkoan elkarrizketa. Izar Zubiaga, mila esker Amaikarekin hitz egiteko tartea hartzeagatik. Hona arte iritsi da astelehen honetako albistegia. Txaboren Enperdedora bestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Amaikako webgunea eta sare soziala kontsulta ditzakezue. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Egun baten esan zidaten kontxoa harrituta nago, hauekin zer ikusirik alduzu sartuta ikusi dut txabo, pentsatuko zuten dena borratuta aztuta dago akabo, haritik tiraka hasi ginen ta atamosun par de kabo. Galdetzen didazu nor naizen, erantzuten dizut nik lasai, zerbetengatik izango zen, etzen utela zuen inguruan ezer esan nahi. Egun ondenei, baina etxozna kontu pertsonaletarako jartzen duzutenei. Oiei, iruzpala gauza dazkat komentatzeko hemen denei. Biete simurrak kontatu, sobretan sartu, ordu txikitan zorrak itatu. Egin nahi duzutena, naizta izan zikina, baina jarri zuen izena, bertan jakina, neria ez ikindu, izan da diazkena, hay que ser miserable, zekena, emperdedor, empedernido, Bidasoaldeko, Jose Maria del Nido, pilotari tu apellido, jarraitu horrela eta bukatuko dekela, txironan edo txiro, ez dut esango zure izena, baina jakingo dula herri denak. Ideia bat ere ona etzela ez altzizun esan inork, ez altzen unbain izpentsatu, Hondarribi ez dela New York, badakit etzela deus pertsonala.
baina suerte txarra tokatu zaizu kantu hau idatziko zizun herriko pertsona baka.